hemen gaude, ongi etorri Klikasanken 2023 urteko finalan dira. Orain final laurdenetan gaude, baina pizkanaka hasiko gara lehen partidekin, gero final erdietan jokatuko dugu azkenik finalera, ezta? Eta bueno, esan beharra dago Klikasank Bilboko udalak eta Euskaltzalen topaguneak Arrapasak gaztentzako euskarazko aisialdi programaren baitan antolatzen duten txapelketa dela, bai. Hainbat ekitaldi daude Arrapasak barruan, gu gaur goize honetan Klikasanken ibiliko gara, bale? Eta zer da Klikasank? Bada Rocket League txapelketa, bai. Bilboko Rocket League jokalarik onenaren bila ibiliko gara gaur. Hemen 10-16 urte bitarteko gazteak ditugu, ez? Iaz 18 urtera arte zen, baina urten pizkate mugatu dugu, baina hala ere esan beharra dago ez da gari, hemen jokalari onak egon dizela, sekulako maila erakutsi dutela, eta pizkanaka orain ikusiko ditugu onenak, ez da? Ja, lehenengoak hasi dira, ez? Euren kontrolak probatzen, dena txukuntzen, ez? Lehen partidarako. PlayStationeko mandoak ekarri dituzte etxetik. Oso profesional. Bakoitza beri egin, bat teklabak inda uste, bi PlayStationeko egin dago, eta switcheko bat. Switcheko mandoak egin beste bat, bakoitza beri egin, ja, oso profesional. Una aurkezpenak egingo ditugu, igual, ezta? Bai, komeni. Hemen nirekin dago Gari Larrañaga, teknikaria, aurkezlea, etxeko para todo, esaten dena, hori zera. Gaurko juerga montatzen ibili da nuntagoat. Hori da. Eta hementxe Lander Usueta, Game Irauntziko kasetaria, eta baita ere nirekin batera zuzenekotan jarduten dena. Eta Klikasankeko zea guztia eraman duena. Zestilu bat, eta eta hemen gaude, jendea ez dakit prest dagoen, hasteko, gotxu, publikoa ere badugu. Konzentratuta nintzen bazaudek, ez egit, Hori bai. Nik uste, estudiatzen ez dut lagatzen, baina bueno. Igual, bai. Baldike. Presa betea? Bai. Zuek izan, bai. Ados, partida sortuko dugu. Da hori, izan behar dago, final ordenetan partida bakarra jokatu dela, bale? Orduan, irabazten duenak hurrengo fasera egaroko da, bai? Eta ez dakit ja partida barruan zaudeten. Bai, hasi Ados. Bueno, ja basaudet orduan, topera, da hasi dira lehenengo partidak, Lehenengo partida honetan enaitzetako alde batetik. Kolore urdinarekin. Eta bestetik Juan Pablo, kolore laranjarekin. Eta lehenengo fasean sekulako maila erakutsi ondoren, egia da topera hasi dizela. Horrengo gola, lehenengo gola ikusi dugu, hori zera. Sekulako kontrola erakutsi du hor, eta hasi izan du galditu, Pablo, baina, hala ere, ja hasi eta segituan gola sartzak ez du esertzen nahi. Horrendik oso eroa izaten da batzutan, eta jokalari bakoitzak erakutsiko du zen maila daukan, eta baita ere zer teknikak egiten dituzten, dakizuen bezala, edo ez dakizuen bezala, teknika okala gutxi ikasien, badaude teknika berezi batzuk, baloiari velozidadea emateko, saltok egiteko, eta behana, kristoan kontrola gorda egiteko. Bai. Adibidez, egan juteate kontrolatzea, ikusi dugu bezala, eta hori da. Eta badaude bi teknika lehen urtean izanatu genituenak, batzen errazkin bat egitea, dala autoarekin beste autoa buskatzea, eta pintxo bat egin, ez? Baloiari abidura emateko egiten den teknika, ikusten bat dugu esan dugu zein den. Hori ez da, holako hormaren aurka edo beste kotxearekin. Hori da. Akapuntan zagotatzea, bai. Bai, lehenengo gola askar ikusi dugu, baina orain hemen da bitza, Eurre atzera. Ondo defendatzen, ondo erasotzen. Eta bai, egaka, da bigarren gola, enaitzen partetik, oso ondo, hor ia defendatu du Juan Pablo, baina ez da iritsi. Itxauten ibili da, baina eskotan itxaotea ez da honena izaten. Baina salantza zabiltzanean, Kontutan izan behar da, baita ere turbak edo aireratzea bere denbora muga duela, orduan itxaron behar duzu, denbora justua, edukitzeko denbora edukitzeko, orduan azkenean matematika, kalkulo matematika. Bai, eta turbo kantitatea ere kontrolatu egin behar da, Hori izan, errazkin bat egitea hori da. Eta errazkin egin ostean hirugarren gola ikusi dugu, enaitzen partetik. Dupidarik gabe, ez da? Fuerte, finaletan fuerte izatek, asuntua. Ez dagoetan jolazeko denborarik, batxetan ez, partida lasentzoetan, ja aurri dara zunien, inilik ez, lasaitza batzen edo, baina final batien ez. Finalen baten, hemen dana eman da etatzen dira, baita ere
kontuak izan behar da, final laurdenetako lau partidan ez direla partida batera, alegia edozein akatsek kanpoan usteko aukera duela, orduan konfiantza bai, baino gehiagin gabe. Bigarren errazkin bat, horrengoan Juan Pabloren partetik, eta lehenengo gola, beraldetik, oso ondo. Esaten dena, 3 bat, eta horrenekan 3 minutu Hiru falta minutu dira. falta, hori zera. Gero kontutan eukin berdinketa izan ez gero, ez? Pilek gol kopuru beroera izan ez gero, urrezko golean sartuko ginen. Eta hor denbora infinitua da, berez, lehenengo gola sartu arte, bakotxak nahi duen beste joka dezake, orduan, aurrera. Bai, izenekin arazo bat dituzue, esan dako, Urdina Enaitz da, eta Laraina Juan Pablo. Orduan, horrela esaten joan gara, kasu honetan. Bai, hor galdera egin dute zergatikan izen berdinarekin daude, eta da sistema guk montatu dugunez, izenak gure portatileko dira gestioa eta aldaketak azkarra egiteko, Nosoi lasai, izaten kono gara. Kosutan, gola sartu du oraintxe bertan Pablo, 3 eta 2, eta lehen esan duguna, 3 eta utzi duan oraintxe bertan, 3 eta 2, partida buelta amateko edozen momentuetan gertatu leikela, ordu. Lehenengo partida hau egin esan, konzertatuko Baiarekin gabiltza. Eta hortxe, ikusten dugu, gau eta 2, eta markagailuan, tanto gehiago, Enaitzen esaten ari ginena, Urdina da Enaitz, eta Laranja, Juan Pablo. Hori da. Gero basan dago, azken finean klikasanken eta arrapasanken helburu nagusia Bilboko gaztien artean euskara sustatzea da, ezta? Eta horretarako, gaztientzako erakargarriak diren, mende delitu barik, Atzen bekatu hartu, da beste gol bat, Konturatu, laure eta 7 gol, final baten, ritmo bikaina da, esan da. Hor taktika ezberdinak izatea daude, batzutak gol bat eta defensibo jolastu, edo denbora guztian aurkaren gara jo, hori ja, gaur ikusiko dugu bakoitzak ze teknika egiten du. Bai. Baina adibidez, nahiko defentsa da jaten nahiz, itxagoten eta... Ni kontra. Akatsa egin arte itxagoten, baina bai, hemen bakoitzak bere estilo dauka. Eta bosgarren gola nahitzen batetik. Espatzen, airean eturu gara biltzen. Eta komentatzen ari ginena, ez dira pasan ez da 40 segundu eta ja 8 gol guat. Baina partida erdia falta da eta gol pila bat. Errokendik maila ona edukiarren golak ikustea ohikoa izan da, ez? Behin da barriro, gehitu gabe. Bai, eta gehien baten aurkadeanean, edozein akatsek porteria utza uzten du eta gola sartzen du. Hori da, pikoteka irunaka, beste lagun bat daukazu agen defendatzen, atezain lanak egiten, hemen ez dago olak hori. Geldik eta bukaina egin dio. Sona. Ni porte duzun eski gola izango ban hori, seguro. Munduko denbora guztia dauka, baina Juan Pablo defendatzen hori da, hori nire taldeko da, oso ondo. Gola zazte aukera izan. Epa! Horragazoa, iristen den, iepa! Oso ona! Hor turboa eta eukitzea garrantzitsua edo, turboak hartzea, Golan esango dut da partida eroa dago momentu honetan. Hori zera. Bai, Tasioak esaten dut txatean, nivela dagoela, bai. Esaten ari ginena, hau da, 8 finalista dira, eta partaitzaileak izan dira guztira, 50 batola? Bai, gehitxo hau, hori da, berez izen ematien 50 bueltan egon ziren, azkenean honetan 50 bueltan agartu ziren. Baina bai, orokorrean, ikusten zen ez, maitxak ikusita eta gol kopuru pila gotezela. Baina partida nahiko berdin dut, eta horrein ikusten gabitzen da, Enaitzek beste gol bat, zigarrena sartu du. Baina horrek ez du zen nahi ez, partida bukatu denik, orduan, horrein ikusten dugu, zer moduz bukatzen den, azken 48 segundu hauetan. Eta lehen izan dago ez, arrapasanken baitan hainbat ekimen desberdin egiten dira, klikasank da hauetako bat, baina adibidez gaur arratsaldean Bilboko gazteen talentu lehiaketaren gala gogo da, Bilborroken. Orduan, hori jarraitzeko aukera izango duzu ez. Edaka, kontrolatzen,
eta kontratazioan gola sartzeko aukera dauka oraintxe, hortxe ikusten dut. Garrena. Leno komentatu dugu, edozein akats edo porteroak geritu dezkio eta turbori gabe geritu baldin bazara, ba, salduta geritzen zara eta gola. Orduan hemen ez dago ezer itxita. Bai, azkar ibiltzea garrantzitsua da, baina pazientzia esatea. Bai, hau izaten da, ekilibrioa, balantza baten ibiltzea. Gaina drama, ondo, kontroltxoa, eta ditu behar izan. Ia, egin dio txapela. Bai. Epa, hori da, kuñatu bat egin, txapela. Txapela, bai. Pero, itzperri bagarriko. Eta bukatu da lehen partida. Ez, enaitzen dadetik garaipena, baina Juan Paulok ere sekulako maila erakutsi du. Eta, bueno, parteen artean hor, kutsu hona ez da, polita erakutsi dute. Ez giro polita. Bukaera arte borrokatzen jardun da, ez da etxi, eta hori ere bai. Eta orain, bai, eta orain egingo duguna da aurrengo partidako txandapasa egin, aurren bitartez azkenengo irudi batzuk edo ikusiko ditugu. Eta momentu batean bueltan izango gara. Eta orain bitartez, bigarrengo partidako prestatzen ari dira, Lander, zenek jolasten dute? Bigarrenetan garra izango dugu alde batetik. Garra urdina izango da? Hori da urdina, eta bestetik txina 23, Larrainen aldean. Eta bueno, gizan orain tartetxo luza daukagu, aurreko txandan aldaketa mordoa egin dituzte, konfigurazio aldetik. Bai. Orain ere hori ikusiko dugu. Pizkanaka, pasintxarekin. Telebista itzalde segur. Bai. Bai. Ez dizu hartzen? Saldo bat dugu. Ontxe, ari gara konpotzen. Ba, esan duguna, bakoitzak bere mandoa ekarri du, kasu honetan PlayStationeko mandoarekin. Eta, hoxe. Hemen txari gara ospatzen klikasakeko finalak, orain bigarrengo partida izan da, 6 eta 4 irabazi du Enaitzek, ez belmen dago oker. Eta orain jarraian bigarrengo partida izango dugu, eta hemen txari dira konfigurazioak egiten, beraz... Pasintxarekin orain. Bai, ez da, beste, hola izaten da. Eta... Konfigurazioak egin, gero probatxak egin. Bai. Gara, barregarreaz, euren goiko horretan dakartzate hor irudia konfigurazioarenak eta dena... Profesionalismo absolutoa. Bai, hemen ez dago... Ez da bromarik. Ez. Baina, sariak eba ditugu, ez da? Hori da. Bai txapeldu dintzat da txapeldu hori dintzat sarisik egongo dira. Alde batetik, bigarren sailkatuek 50.000 opari txartela irabaziko du ez. Nahi duen bideoko saltokietan edozein joko erosteko. Eta irabazleak gauza bera eramango du, baina kasu honetan 150.000 saria izango da, bai. Beraz, esango dizu, eta 10 urterekin nolako saritxo bat. Joku bat beste erorikoa, Ni pentsat, pozik egongo nintzen, Bai, ez, baina... Gaina interesgarri izaten da, horrelako txapelketa kantolatzea. Ikusteko ze maila dagoen, eta zenbat jende parte hartzen duen, eta... Arretzekoa da, ez? Hori, lehen 80 izen ematean ziren, gero 50 pertsonak fasea saltatu zuten eta hori dana, eta harrigarria da. Jolasteko gogo bat dagoela, gauzak egiten direnean, eta hori erantzun polita da. Hori da, eta esan dira dago, hemen dauzen denak parte hartzea euskaldune izela. Bai, gaina gure egitura guztia euskeraz izan da, komunikazio guztia, antolaketa guztia, eta orain zuzenekoa ere bai. Zoritxarrez, borrokeldik bera ez dago euskaraz. Bai, eta jartzeko aukera ere ez
da oso erresa izango ez dugu ematen. Baina hor bandu behar da, ez, Gemerantzia elkarteak badituela euskarazko jokoak, gure webgunean, gemerantzia.eus webgunean euskarazko bideoen zerrenda aurkituko duzue, batzuk ordainpekoak, bestatxo doakoak ez, PC-erako, PlayStation-erako, Switch-erako, hor pizkat denetari daukagu, Hollow Knight, Mario Kart 8, Outer Wilds, ez, Among Us ere itzuli genuen adibidez. Oain da ez egin modan dagoen ez, baina Among Us euskaraz jolazteko aukera jarri genuen. Pizkat denetari dago, orduan eskaintza ezagutu nahi baduzue, gemerantzia.eus webgunera sartu, eta bertan aurkituko duzue, beste albiste batzuekin, ez, bideoen munduko albisteekin, analiziekin, bideoanalizak ere egon badira. Horretaz aparte, Telegramen eta Discorden ere baditugu, ez, gure taldetxoak, bertan bideoei buruz hitz egiteko eta pizkat denetarik baztagidatzeko, ez, aukera polita. Izan giro polita gotena gure taldean, orduan animatzen bazarete ikusi hor Telegramen bilatzailean jarri dizkero Gemerantzia agertzen da. Momentu enten euskeraz informatzeko bakarra o nagusitena, orduan. Eta gero nagoten da, taldeek sortzeko, ez, partida batzuk bototeko etuzen jokutara. Adibidez, Laster Counter-Strikeekin zerbait egin dugu, aprobetxatuz. Egin dute Unrealen bere motorrean, ez? Source erabilita, Unreal da, oain epikena, ontxe. Counter ja berez, eta guen jokurik ezagunetariko da, baina ja Counter biren estreinaldiarekin, ia zemaietara iristen dut edo, ia zemaietara. Orduan, adibidez horrekin partidaren bat beste antolatzeko asmoa dagoago, baina, Rocket Leaguekin ere Discordeko txartean ibiltzen dira batzuetan hor. Hor animatzen da, beste eta beste, orduan, Eta izan, lehen urte abendura arte izan genuela baita ere Minecrafteko euskal zerbitzari bakarra. Uste dut, hirugarrengo zela. Hirugarrengo aldiz irekitzen zela izan dela aktualizazioak eta egin, hirugarrengo aktualizazioak genuela. Eta momentu enten dago geldiri, ari direlako gure ingenieroak prestatzen zerbait berezia, ezin dugu esan, baina metxe 8 ezin dugu, gaztera esaten den bezala, linean azpian, ez? Eta konfigurazioa bukatzen ari direla ematen du, beraz, bendik gutxira partidarekin hasiko gara. Esan, bastanteko nivela dago, ni jolaztuko bali manuke. Nik uste ez nukela pasako ez da lehenengo partida, Balaia justu eman txoke. Lehen etxean jarri. Bai. Entrenamentuetako hor badao, entrenatzeko zeak, ez du asmatzen. Osea, abizu nahi, probetan eta. Beratzen, bitu zoto. Beratzen. Bai. Arapapa. Eta hemen gaude klikasekeko final handia ospatzen bigarrengo partida erdi dira prestatzen, bakoitzak bere mandoa duenez, konfigurazio guztia egin behar da, orduan pasentzi pixarekin egon eta gaze aurki hasiko gara eta.
Vale, azkenengo aldaketatxok egiten da biltza, arazo para egon dira, baina listo. Ja... A ber, zuzeneko kontuak izaten, hemen, karo, bagitza bere mandua eta bere gustoko konfigurazioa jartzen, bere denbora, berda, orduan. Bai. Pasentzi pixkatekin aurrea jungo gea. Pero igual, urrengorako, zalantzari parik, default gentik hasiko gara, bale? Berezko lehen aukera lehen etxetatik, eta hortik aldatu, bai? Zer bestela, ja, karo, batek egiten ditu bera aldaketa, gero beste horren gainean egiten ditu, eta ja kausa sortzen da. Bai, lasai, arazo izan. Vale. Esan dako, berri gogoratuko dugu, orain, lasai gabiltzala eta horre partido 5.000 gol dituen partidu batean. Bai, partida bertan ezin dugu asko itxe. Hau, klikasanken 3. edizioko, 2023. edizioko final handia da. Klikasank Bilboko udalak eta Euskaltzalen topaguneak, Arrapasan Gazteentzako euskarazko aisialdi programen baitan, prestatzen duen ekimena da, ezta, hainbat ekimen egiten ditu, lehen komentatu dugun moduan. Eta klikasank da, berez, Rocket Leagueen, Bilboko gameplayerren lehia, bale? Hemen 10-16 urteko bitarteko gazte bilbotora ditugu. Rocket Leagueen partidan ebili ziren orain aste batzuk lehen fasean. Eta orain, finala ordenetarako 8 salkatukin gabiltza, lehenengo irabazlea ikusi dugu ja, NH 18 izan da, bera final erdietara pasatu da, eta orain bere aurkaria izango dena ezagutuko dugu, ez? Alde batetik, alde urdinean Garra 18 daukagu, eta bestetik alde laranjan Txina 23, bai? Orduan ja prest daudenean, ja abisotxua baten diguten, eta partidarekin hasiko gara, bai? Eta partida martxan jarriko dugu, momentu etxo bat. Garra urdina mesedez, eta Txina laranja, bale? Eta mentxe, ikustera. Ikusleak. Bai, listo, hortxe sartu dira. Jarriko dugu 0. Eta bagoaz. Auto. Finala horrenetako bigarren partidarekin. Biak editxira momentu berean. Eta orain ikusiko dugu Txinako, ez da iritsi, baina ez da iritsi, ez. Beak atera du porteriatik, ez? Ja, lehenengo gola ikusi dugu Txinaren aldetik, baina ez da iritsi. Erasoko rasiri da. Bai. Eta orain pasentziakin, eta... Lehenengo une horrek dire igual urdurizenak, ez? Ez dakizule, eraso egingo dut geldi geratzen bara zen gola sartu modostia. Baina horrela biltzen dira normalean, ez? Bai, garo, aurrenengo aldiz da, behen artean... Hori da, ez dakite zer... Liga honetan bintzat, eta txapelketan elkar jolasten dutena, orduan ez dakie nola ibiltzen diren, edo oso erasokorraren, oso defensiboak diren, eta... Lehenengo pintxo ikusi dugu, hemen, Garraren aldetik, baina Txinak, bereskuratzea lortu du. Baina hor da biltza porterian, da lehenengo gola Garraren aldetik, bueltak abili ondoren lortu dute. Minututxu bat egon dira bueltaka. Lehen ikusi dugun gol guztiekin. Lehenengo minutuan 3-1 zinduazten, ez bali menago oker, Olakon bat. Bai. Horren hemen pixka bat lasaiago ari dira jolazten. Baina hori ere estrategiaren parte izan daike, Esperoteko, lehenengo partidan gogorraztea eta gero ja denporarekin ikustea, ez? Lasaiago nago eta beste modu batera egingo dut, edo... Bai, hori da. Bigarren gola, Garraren aldetik, hor kontrole polita egin du. Antes zuen poste izango zela, baina ez, azkenean... Ez. Barrora banda. Taka. Bai. Polita. Eta hau da, gaurko bigarrengo partida, gogoratu partida bakarra jolaztuko dutela. Eta... Bai. Txinaren aldetik. Mantxo hasi dira, baina hasi dira abidura hartzen golerekin, hitz egiteko denborarik gabe gabiltza, baina tira. Rocket League gola izaten da, normalki Rocket League eta baten aurkaga denean, leheno komentatu dugu, porteria neozenakaz gola izateko aukera da. Baina, bikoteka edo irunaka direnean be jarraitzea saia da. Bai. Beste pase horren beste zorakeri, hortxe indio errazki bat, bai. Estrategiaren parte izan daike, hola, porterik gabe usten duzu segundu batzutan, egiten dut 5 o 6 segundu direla, berpisteko. Barrio, aterantza, baina zer ere ez, bueltatxoa. Errebotarekin jolazteko
Eta, bai, a ber, lortzen duen errebotean. Eta ez. Eliketa ona. Eta bagoaz, balaia kontrolatzen, txaka. Opa, Media txapeltxoa. opa, erreboteak marroa. Puntuz. Lepa, gelditu mazio? Ona. Bai, eliketa ona. Opa, hor txapela. Txapel ederra. Garraren partitik eta 3. gola berantzat. Hau partida eleganteagoa da, esango dut, Elegante baino gehiago, lasaio. Igual pixka bat neurtuago ari dira jolasten, Lehenengo partida izan da oso erasokorra denbora guztian, hori ere oso polita da ikusteko, baina hemen ja estrategia pixka bat gehiago nabarmentzen da, gehiago itxoron, erreboteak ikusi... Horixe da. Jolasteko era izaten dira azkenean, Bai, zantzari barik. Lehenko aldetik mandoen soinua gainestu entzuten. Bai, klik. konzentrazioa pegia ikaragarria da. Gaztetxoen txapelketa da eta pena ezin dugula kamera jarri, bestela izaten da oso espektakularra. Hori da. Jolasten duten eta zein konzentrazioa erabiltzen duten. Bakarrekan bai, baina taldeka direnean eta nola ospatzen dituzten golak eta hori dana, azkenean... Kirol klasikotan bezala. Telebista jaiatu. Bai, hementxe gaude Euskararen etxean eta gau telebista handi bat eta gaur larun bat dela jai hartu. Eta hortxe gola. Bigarren gola, Txinaren aldetik, 3 eta 2 doaz. Kagailua estu dago eta 2 minutu eskaz gelditzen dira. Horixe da. Horrela zer gauza gertu da daike, Rocket League hola izaten da oso eroa. Eta pantalla bueltatu zaigu. Epa! Eta gola sartu du Garrak. Betxe pantalla konpontzen ari egiten bitartean, zuek ez duzu ezer igarri, baina... Zala, bai. Bai, berton parte hartzaileen gurasoak eta familia ditugu, ez? Lagunak. Hori da. Nik esan final asko osatzera etorri dira. Eta osandakoa, maila pikainonekin normala da gozatzea, ostras. Eta batxe denik gabe. Ez. Eta hori bigarrengo partida bakarri dela. Bai. Kobratu gaina, abek izan partida batera dira, beraz, galtzen duena kanpoan gelditzen da, eta irabazleak aurrera jarraitzen du fasean. Horrek beste zirrara akabaten dio partida. Bai, horregatik pixkat batzutan, lasaiago jolazen ari dira dirudi bigarrengo honetan. Edozen akats oso garesti horrendu. Bai, horrendu daiteke bai. Bai. Dudi P. Bola. Polpolita. Montxaren ba. Txinaren aldetik, 4 eta 3. Baina pizkat gehiago falta da, bigarren partida amaitzeko, beraz, oraindik ez dakigu nok irabaziko duen. Eta gogoratu berdinketa baldin badago urrezko gola. Hori da. Urrezko golaren abaizetan da gaina, urruritasuna. Hor ja bai, borroma gutxi, Bai, ez miakatzea partida galtzen duzu, osaka. Txina defendatzera. Eta ondo itxoren dio Garrak, atzean, bai. Urruntzeko, balaia urruntzeko zerutik. Kontrolik aina. Bai. Oso, eramandu baloia horretuz, baina horte zegoen. Txina gelditzeko eta gola izan laike. Eta berdinketa. Lehenengo berdinketa. Zuten duguna. Gehiago ikusiko ditu. Bai. Eta 8 gol difazte, ez da Zaintzin. Azkenean leheno baino gol gehiago joan behar du, nahi eta nahi, ez leheno 8 dituzte guztira, o behatzi, 6 eta 4. 10 gol. Ui, honik handi gol. Bai. Iriziko dira. Bai, a ber, gutxienez 5 eta 4 izan behar du. Zentxerekin, berdinketa izan ez, normal. Bai. Horren bai ez dago lanpesarik izantarako ez. Uzai hartu. Aurkariak akatsa egiten duenean txaka, balaia lapurtu. Bai. Hemen gehiago ari da jolazten horren. Aurkariaren akatsa bilatuz, bete akzio bat konparatuz, ezta? Opa! Hora garra aldetik, ez, baina, eta izten. Erremotea bisatu urrutik genitu zeio. Eta urrezko golera ditzikoa gara, bai ez da. Bai, ala dituti. Bai. Zera, urrezko gola. Bai. Hemen ja ez dago denporarik. Hori da. Gola sartzen duen lehenak.
Opa, eta azkar ikusi dugu, ze txinak, bueno, hasiera honetan segitu bat sartu dugola, eta listo honekin partida irabazi du. No, bi jokalaren artean baleia polita, eta horren artean ere, nabaritu da, ez? Azkenengo momentu arte atzetik joan da gutxina, baina gero begira. Bera pena garraren txat, baina ben bukatu dugu, bai. Bai, orain hirugarrengo partida prestatzen joango gara, beraz hementxe egongo gara aldaketatxok egiten eta aurki etorriko gara.
Eta horren txertan hirugarrengo partida prestatzen ari dira, eta kasuetan batek teklatua eta segurekin jolastu du. Tengo biderra, alako... Bai, gurtian danak mandakin jolastu zuten, eta... Bai. Printeretak ikusten guztien baitxaketa, Xboxekoak, PlayStationekoak, eta orain, teklatu hemen gamerra, bere RGB argiekin da guzti. Importante. RGB baldin bada FPS gantik. Guk ez dugu ezer esan. Kamera biratzen badago berik ikusten dut argitxo guztiak. Bai, igual, eroste zonean RGB beak ikartitu, zertako zokera... Oitxatzeko bai, gero badiko zertako zokera, ulertu, Bueno, horretik auto egurtze be, kolore horrek erabatek ikusten egin. Kasunetan daia da horretik mugatu gara, Eta hori eramateko baita ere, aldaketa guztiak eta horiena. Hirugarrengo partida jolastuko dute... Ez da alde batetik oro daukagu, pasadan urteko... Laranja aldetik, bai. Pasadan aldeko, txapeldu ordea, segurako maila erakutsi zuen. Eta urdinen aldetik, kasu honetan Real Killer daukagu, ea bera dabil teklatuekin eta saguarekin, beraz ea nola moldatzen den. Horren dabiltza probak egiten ez, da atera konfiguratzen, hori bezala. Vale, eta atera dena da game erontxia majuskula Urduña. Game erontxia biak. Baina, zera... Bota gombida pera bota da, bere bai. Ez bai bertan egon da, ez? Bene bla. Ez baina hori ja marrantziak, experiencing game. Baina ez partida garantzitzu. Partida taldea da oso. Vale. Abitu bai, in training jartik. Hori. Bueno, izartuko dago geho... Bai, gero partida azterakoan gehituko ditugu biak eta hirugarrenarekin hasiko gara. Egesna aurreko bi partidat, gol ikarari asko egon dira, batian behatzi, bestean 10. Eta biak oso berdintuta, Bai. Gehien bat bukaerakoa, azkenean urrezko golean... Adibidez... Gatzen joan dena partida guztian zehar eta, listo, berdindu duena, azkenean irabazi du. Hori. Adibidez, pasan urtean bai egozen egurtxo gehiago, ez? Bai, Alexa, gehiagoak egote ziren. Bai, egia, oso... Ez desbalantzatu, baina bai, ekilibrio aldetikan... Hori. Baina aurten... Maila gehiago iritsi direnak, baina antzeko arekin iritsi dira bai. Hori asko da sosketan arabere. Sosketan baina ondo atera dela batetu, Bai, batzutan hori. Normalki... Hor, arazo ez, txarra-txarren kontra, txar bat iritsi gorte dugu, eta honakin, asko kanpoak ditu. Kasu honetan, dirudinez, oraingoz behintzat, ikusi duguna gatikan, euskaraz hitzeiten hartzen zait, batuan ezin dut. Bai. Niko ekilibratuta, hori interesgarria partida ikusteko baita ere ez. Azkenean norbait oso gainentzen baldin bada, pixka bat. Bai, hola interesgarri bezer dire. Bai. Txisten bat beste kontatuko da ustela. Bai, eski. Fitxe batzuk, arraskin batzuk eta aurrera. Bai, hoxe. Hola izan da. Gobetalitza mugiko horretik... Bai. Balio da datu guztiak... Bai, konkretatzen. Bai. Hiru argazki bialdu izkidate, gero konfiguraziorako, orduan, oso konfiguratu, Claro, azkenean bere, ez, demona berlaitzekin, horre... Bai. X-aren abiadura, axialak, errotazioa, kameraren angulua, bai. Era batera haututa baldin bazaude, eta derrepente hori aldatzen baldin badizute, komplikatu izaten da. Nik asko jota aldatzen duena zen? Nik default ez dut izan ikut. Salto egiterakoan kotxea mugitzeko modu hori aldatzen duen eta listo, beste guztia berri. Nik ez da egiten. Bai, ulertzeko da, ez azkenean kamera urruna nahi duzu gehiago ikusteko eta... Nik de fabrika, beak egartzen unangin. Bai, hoxe, porque, a ver, patatek ez dutokin, ez da mata igorun alpergea. Ez dakit zen baietara iritzen bitxe, ze kategoriatara ibitzen. Champion igual, edo Ni urria iritzintzen. Bai, zuzeneko batzuk egin ditu jolasten probatzeko eta hori dena, eta urrea... Zango nuke, Gran Championera itzen nintzela, bere garaia, hori ahora bat urte, doan egon horretik. Bai, hori, ni doan jarri zuteneko... hilabete pare hor, hilabete pare bat hola, jolasten duen pixkat, eta esan duen, oso ondo, ja, kiston egurra emate zien, esan duen, ez da neria. Zori, azken ere egia da Rocket League igual azkenengo urteetan indarpizka galdu duela, baina ala ere, esan berrago da, ez doakoa da, PC, PlayStation, Xbox, Switch plataformetan dago, gero mugikorretarako beste bertsioa dago, beste joko desberri badauka, baina bueno.
Eta hori ez da, Gainera crossplay da, ez? hori da, oza, plataforma arteko joka daukanez, bat abestren aurka jokatzeko aukera daukazu, injuko mugari gabe. Eta horregatik aurrera ez dugu horretarako. Egia esan, hori joko ate izatean eta multiplataforma, Hori ze da. geroz da jende gehiago erakartzeko aukera dauka. Baina aurtengo partaidetza handi izan da, 80, izen ematen dira, baina 50-ko izan da, azkenean. Beti izaten da holako bat, izen ematea eta gero lehenengo fasea saltatzen dutena, beti dutena arazo bat, ez dutena email bat erantzun edo ez dira gogoratu, hoi betiko, hoi... Partantze polita da... Hoi txapelketa guztietan gertatzea, nik uste egin ditugun txapelketa guztietan beti baten bat kanpoan gelditu zaigu, burokrazia dela eta, edo astuta, edo holako bat. Eta betu txapelketa asko egin digula, egin dugu Minecraftekoa, Rocket Leaguekoa... League of Legends. Bai, League of Legends, hor nik parte hartzen nun. Basoko jungla bezala jakin gabe, ni top naiz, osea que... Bai, bueno. Bueno, presaudete, ondo? Bai. Bai. Vale, hirugarren. Kamera y acción. Y acción. Bai, hemen, hoxe. A ver, prestatuko dut. Partida. Y yo. A ver, créate. Vale. Bueno, hirugarren partida dago hemen, alde batetik alde urdinean Real Killer dago, eta laraian oro. Teklatua mandoaren aurka, ea nor honena, betiko gatazka. Bueno, gure kasuan PC Master Race gea, ez? Bueno, PC Master Race, baina ni beti bai, konsolaki. mandoarekin handa, Ni ez, ni. Mandoakin adibidez playan bai. Bueno, ezagurekin arazo txikira dauzkagu, aukeratzeko, baina, listo. Dos gaude. Eta bagoaz, dugu bezala, alde urdinean Real Killer, garaian oro, pasan urteko txapeldun ordea, ea urten nola portatzen den. Eta badabiltza. Eta zu, bai. gormetatik gora, eta geldia ditxako egiten, oso ondo. Hauek ere lasai dabiltza, Bai, beste temple batekin nahi dira, Baloia airan dago denbora guztia. Bai, hemen ja. Epa. Opa. Katza egin du. Bai. Real Killerrek eta orok lehenengo gola lortu du. Bai, esan duguna hemen edozein akats garesti ordaintzen da. Eta gehiago olako maila dagoen txapelketa batean, Finala da, 8 iritsi dira. Sortzi honenak ditugu momentu honetan eta... Sani polita daude, harrapasakien aldetik, zen dugun bezala irabazleak 150 opari txartera irabaziko du, bideoak erosteko. Eta txapeldun ordeak berriz 50 euroko txartel berbera irabaziko dut, ezta? Beraz, hori, gogoa daude irabazteko, garaipena lortzeko eta Bilboko Rocket League jokada dikorena izateko. Bai. Behintzat gaztetxe. Hirugarrengo urtean, ez? Hau da egiten du, hirugarrengo... Bai. Eta gainetik gero arratsaldean ere badute beste zerbait, ez? Lehenago komentatu zuen. Arratsaldean Bilborroken batuko dira, iaz bertan egon ginen, bai, hori da, bai. Esan bezala euskararen etxean gabiltza. Baina arratsaldean seiretan Bilboko gazteen talentu lehiaketaren gala ospatzeko bilduko dira, ez? Bertan aurpegi ezagun asko gongo dira, ez? Hor, Ainhoa Etxebarria konpainia ikusi ditut. Beraz, girotxo ona eta, bueno, baina zer golduz doan galatxo hau, ezta? Gu bitartez hemen ari gara... Gu gurera, bideojokoek eta euskera lantzera. Momentuz eta beste golik egon, ororen lehen golaren ostean. Hor da biltzea, Bai, erasoko rodaita oro orain, baina oso defentsa ona egiten ari zailo, ala ere. Hor atzeraka, da, gola atzeraka. Eta gorren aldetik. Lehenu egiten, lehenu gola sartu, Bai. Txin hona la berrotan egon. Bai, berdetan. Beti itzeiten, hobeto. Eta hiru faltan, beti gogoan. Guzti aldatu daiteke. Bai, lehenu ikusi dugu, aurreneko partidan nola joan den, da bigarrengoa alderatuz, eta... Zer joan da porteria, geliketan da egin dio. Eta hemen nabarmendutzen ari den gauza da, turboaren gestioa asko ari direla kontrolatzen. Eta gola izan lehik, aia.
partida ez makala, baina gol gutxikoa, bai? Bai. Eta, bai, gola sartu. Ni bat eta bikoa. Alde urdinean zeintzakoen, izena... Alde urdinean Real Killer daukagu, laranja oro, baina hor da bitza. Kotxerrek gola sartu, bat eta bi. Ikusten bezala, ezin da bat lozaitu. Ikusten dugu nola errebotekin asko jolasten duten eta bere pausak eta akzioarekin. Lehenengo gola bezala edozein akats gola esan lehikelako, dana kalkulatu behar dute. 2 minutu faltan. Bat eta bikoa markagailuan. Lasai dabil, baina Real Killer ez, eta ia gola sartu du hor. Bai. Koen Real Killer oso erasokor. Atzez markagailuan atzez dudanak beti erasokeiago egiteko joera izaten baitu. Hori horretzen da, normalki. Igual gola izan deke. Ia, bai. Eta gola. Gola! Pina, bai. eta esan duguna, ja Real Killerrek erritmo hartu du, tankera hartu dio hori eta hor da biltza. Irribarrak ikusten dira, posik nabiltza, eta nola bukatzen den partidua. Eta bigarrengo berdinketa, Pina lehenoko partidan lau eta lau bukatu dute eta urrezko gola, hemen nik dute beste gol pare bat sartzeko aukera izango dutela, ikusita ze erritmokin hasi eta jarraitzen ari diren, ezta? Xabe, bai, baina gelditu gabe. 5 minutu gutxi dira, baina asko dira. Bai, hoxe. Eusen akats gola izan daike, guain bezala. Eta Real Killerren hirugarrena, hor urduri dabil. Lortu zakeen, Honik ganten bora da. Minutu bate, minutu bat gutxi eta asko horroken diken. Horixe da. Baina kontutan eki behar da, berdinketa baldin badago eta pukera iristen baldin bada eta baloia lurra ez baldin badu ikutzen, partida gaur eta jarraitzen duela. Orduan, baloiak lurra ikutzen bitartean, partida nahiz eta denboraz bukatuta izan. Eta nik Rocket Leagueko txapelketa bat edo beste, gola sartu dituzte, igual 15 segundu baloia, partida bukatuta 15 segundu baloia airean ematen du taldeko jokoan. Real Killerrek ez teko gupidarik, Barrena sartu dugu, orduan, ja ritmo hartzen hasitze... Bai, turboa sartu du, Turbua, turboa. Bai, presioa oro dauka. Minutu bat faltan, ja erasora doa. Kontrola sartu, baina ez du lortu. Real Killerrek ez dituzten. Benetako ditzailea. Ez, alare kontrola sake izten bada, ez da iritzi. Ez, baina hor egin du turboaren bila joan da eta baloia ikusteko, entzorbo izateko. 30 segundu faltan. Ja, nola bukatzen dira urten Ororen bidaia, oroa, zera bidea, baina ez. Horen defentsa ententu salida. Real Killer. Opa. Segundo, bada horreantza. Segurutik egan. Epa. Eta bukatu da hirugarrena. Real Killer dakoa hemen teklatu ezin da irabazlea. Orok erakutsi dio eskua manda oso ondo hor. Giro polita da erra daukago hemen, beraz, final ordenetako azkena falta zaigu. Bai. Kasu honetan, partida politzak ikusten gabiltza, da ea nola jarraitzen dugun final honekin ez, Klikasanken 2023 urteko final honekin, ezta? Eta orain laugarrengo partida prestatzen hasiko gara, beraz, aurki izango gara bueltan. Horixe da.
Hementxe ari gara azkenengo probak egiten, ari dira sartzen berien ajusteak eta esarpen guztiak, eta partida hasiko dugu, gaurko laugarrengo partida, laugarrengo finalista izango duguna, final erdietara, bai, final erdia, ez? Bai, final erdietara egiten duena salto, beraz, Ad Network hor, beian, hor beian Ad Network badakak. Vale. Horretxe ari gara hementxe dakoagun pantailan jartzen ea zuzenekoa ondo ikusten den, gaur etorri zaigun ikuslegoarentzako, guraso eta lagunentzako, behintzat. Horretxe bertan ari zen pixka bat saltoka bezala. Nik uste horrena hori abea dela, Osa, pantalla abea da, ez tekela sariana. Bueno, gio, urrengo partidan sartzetuken nian. Bueno, presa bete ez da esan ezue? Vale, primeran, ozen partida prestatzera. Private match. Vale. Oso, spektakte. Vale, Vale. Bestetik Isade daukagu ez, alde laranjan. Eta bestetik Bullkiller jokalaria urdinean, Eta hasi da partida. Atletikek adibidez, Switcheko mandoarekin jokatu gura izan du, orduan mando berezia eskaini diogu, ezta? Eta lehenengo gola ikusi dugu Xboxeko mandoaren jokalarien aldetik, Bullkillerren aldetik, orduan, nola jarraitzen duten norgehiagoka hauek. Eta orain txertan... Adin aldaketa hor, bizurritasuna hormena dago bien artean, orduan ea norde azkenean aditu hemen, ezta? Bai, eta ontsa txatean ere haupa atletik jarri dute ja. Lagunen bat adizia jo animatzen, berdun bezala. Gartitu izan dela. Ja. Partida betiko lez, hasi baino ez da egin. Ja, nola jarraitzen duen. HDMI bat berri du. Bitartez ari gara beste prototipa prestatzen. Marabilak egiten. Bai. Partida ikusten ari zuten bitartean, gu arazo tekniko txikiak konpotzen jarratzen dugu. Partidarako eta zuzenerako ez daukagu, baina bai gauden gelarako, orduan hemen zuzenean gaudenez, dena erakusten dugu, ez daukagu ezer diskutatzeko. Eta gola izan leike, bai. Bigarren gola, Bullkillerren aldetik. 2 minutu bakarra egara da, eta lare nagusitzen dabil, gure Bullkiller, Atletik Isajoak ea berreskuratzen duen nagusitasuna. Eta gure HDMI kablen bila. Baina aurkitu dugu, beraz ez da zer gertatzen. Ere, ikusita hirugarrengo partidan zen gertatu den, oraindik buelta emateko aukera guztia ditu, Arrazoi gabe. Zuzeneko batzu ditugu. Denetarik egiten gabiltza. Multitasking. Telebista jartzen.
Golak eta golak ikusten gabiltza, ja lau 0 doaz hemen, Bulkilerren aldetik. Atletikek, bueno, saiatzen dabil, lan bikaina egiten dabil, baina ez du golik sartzea lortzen. Hala ere, esan bezala, 3 minutu falta dira, beraz, denetarik ikusteko aukera hongo da berton. Oan interneta falta. Horre, atzera gabiltza hemen, esaten lanak egiten, teknikari lanak. Bizka, denetari dago hemen. Gure publikoak partidak ganaraz ikustitzan. Eta dana zuzenian eman da, Zuek etxetik espero denda ondo ikusten ibiltzea, bestela esan, ahotsak basu badaude, irudia gaizki ikusten bada. Baina, hemen wifi arrazokin gabiltza, beraz, gure kable leialera pasako gara. Horrek ez du arazorik ematen. Barkatu. Ba, 6-0ko aldea dago hemen. Interneteko arazoak konpontzen ditugu eta guztia ondo ikusten den, da orain bai. Twitch pantalla osoan dago eta kalitate honean. Oraindik ez. Auskalo, zine gasoa, baina venga baltza. Ez hor. Horra konektatu. Laugarren sarea, konektatuta. Eta orain. Hori espero dugu hemen. Eta bai ikusten duzu bestela 6-0 dabiltza, Bulkilerren aldera. Eta 7. sartu du. Ospatzen dabil, Bulkiler. Partida. Eta 8-0 minutu bat baino pizka gehiago falta da. Hemen hogei segunduko oza. Hori da. Ikuslentzat, bertan dauden ikuslentzat 20 segunduko atzerapena dago, beraz partida bukatzen dutenean ja irabazlean orden ezagutuko duzue, etxekoak ez, etxetik unean ikusiko dute ez, atzerapen horrekin, baina unean ikusiko dute. Eta kasu honetan, 8-0 gabiltza, minutu bat faltan. Bukatzeko, Atletik bere atea defenditzen dabil. Oso ondo esan behar dut, egia esan. Jokoa egan, Bulkiler, baina ez da iritsi. Justu. Eskulertu, Atletikek. Eta 9. gure aldetik, desenaren aldetik. Bai, eta ez du... Hola, esatutzen jartua hori da, ez da lasaitu ningo momentuan. Bueno, pero 20 segundu faltan, vamos, barriro aloiaren bila. Menez diot inoz, lehentasuna laguntza ematen, galtzen duanari, egia esan. Parik, gola sartu bostean barrio hasieratik hasten dira, zerotik hasten dira, beraz, bueno, azkarren nabilenak arek lortuko du baloia. Azkarren edo, bueno, ez du zertan izan azkarren, baina... Horre bai, teknika ezberdin daude, pintxoaren zail egon, edo pixkat itxaro... Eta margarrena... Kontragote hartzeko, aire eratu baloia, txapeltxoa egiteko, Kasunetan partida bai daukagula pixka bat desorekatu da, guztiak alde urdinetik behi ditugu. Leheno komentatu duguna, horreko 3 partidak nahiko berdintxoak izan dira. Bengoan
alde handiago ikasten dugu, eta normala izaten da, azkenean 8 pertsona honenak iritsi dira, edo salkatu direnak behintzat, enak irabazi dutelako. Eta segun ze aldetik etorri zaren, partida errexagoak izan baldin badituzu edo zailagoak, hor ere balantza alde batera edo bestela joaten da. Nire ikuste da Bullek nola mantetzen duen Hori da, hurrengo partidetan. Eta ez dugu pidarik, 2 segundu faltan eta Mapegarna sartzea erabaki du. Partida nahiko amaituta dago atetiken zat, baino ez da, amore ematen eta hortxe, eta sokor. Baloi airean dago, lehen hori komentatu, baloi airean dago bitartean. Horrela jarraitzen du. Hori da, ikutu arte. Bukatu da partida, Coolkilleren alde. Baina, biek erakutsi dute sekulako maila egia esan. Bai, nera iritsi egin behar da. Hori da. Nara horretara lateraltzea hasta gutxi egia esan egon diren parte hartze guztiekin. Bai. Eta orain bai. final erditako partidak hasiko ditugu berriz ere. Hori da. Partida prestatzen hasiko gara eta orain izango gaituzu zuen etxeetan. Hori da.
Enei, eta Txina. Bueno, pasako nago aurrenengo... Pasako nago aurrenengoa ez, zuzenian. Horentxe bertan ari gara prestatzen lehenengo final erditako partida, ez da? Eta alde urdinean daukagu Enaitz, izan dela lehenengo partida irabazin duena. Eta alde laranjan daukagu Txina 23. Bai. Hauek maila altua erakutsi dute, golpiateko partidak izan dira. Eta ikusiko dugu, ea elkarren aurka... bai! Hementxe, a ber... Vale, printzipilloz. Horrentxe ari gara konfigurazio guztiak egiten, eta hortxe, perfecto, ja ditugu lantaldean sartuta. Partida prestatzen joango naiz bitartez, pixanaka. Eta hementxe. Horrentxe bertan, justu Euskararen etxetik zuzenen ari garela, hementxe ondoan badaukagu Elizatxo bat, eta boda bat, o dibortzio bat, o oso ze... Eskontzea, horrentxe, utxe urten dire. Ikotek egia. Nahi. Zenar gaia, eta bueno, jazte zenar gaia mazte gaia, ja zenar mazte gaia, ofizialki. Printzipio ez balema inor kejatu esate guenean, orain itzen edo bestela betirako isildu... Txura zondo ondo jungo zan, Eta orain partida serio egin hasiko gara, final herrietako lehenengo partida. Esan lehenengo bi partidetako irabazle ditugula, eta lehenengo bi partidan gol balantza ona izan dutela, elkarren aurka, beraz orain ikusiko gu elkarren aurka zer nolako estrategia ibiltzen duten, zer orain ikusi dute elkar jolazten, eta ea orain aurrengo partidan nervioso zabela eta bigarrengoan urduritasuna lasituta, baina estrategia... Urdurita. Igual, bai, orain... Bueno, kasu enten orain jolastiko dute irutik honenera. Presa bete? Bai. Bai, dozai. Tropak egiten gabiltza, konfigurazioa entzako. Bai. Baina, listo, ja tres daude. Eta, partida sortu eta aurrera. Esan bezala, alde urdinean Enaiz daukagu, Enaitzen 18, eta lareinan Txina aurkiko dugu, Txina 23, beraz ea nola moldatzen diren, partida hastear da. Esan bezala, ben final erdiotan eta finalean irutik onenera izango da, urrezko golekin eta guzti, hori tokatzen bada, beraz, partida luzea ikusiko ditugu kasu honetan, bai. Baina topera hasi dira turboa posik erabiltzen, egia zan, Eta errazkinak egiten, errazkin eta txapeltxo baten kombinazioarekin, baina langatik angora joan zailo, bada, ja. Naitz topera dabil, ja berak eta lama denpora une oro. Hain bolta batea faltan. Eta horrentxe ikusten dugu, zein den erasoko jolasan ari dena eta zein defentsa moduan. Kasuntan Txina 23 defentsa moduan jarreta daukagu. Enaitzen erasoari aurre egin eta kontraerasoan gola sartzeko. Baina zirtu bizian, bai, hemen ja turbaren kontrola, hegaldiak, erreboteak, dena, bai. Leheno ikusi dugu nola ibili dire, baina orain elkarren kontra ikusitakoa... Guri jarri da Txina eta... Gola esan daike... Enaitzen txat. Urduri jarria eta baloia galdu du, baina horrek ez duzen nahi horrengo jokaldietan gauza berrera egingo duenik, berazea, Gainera orain pixka bat garrantzitsua da irabazte, baina ez da partida amaitzen, gogoratu irutik bi irazi behar direla, bi irabazten dituen aurrenengoa dela zelkatua, beraz, falloak gareze horrentzen dira, baina ez leheno bezain garezi. Leheno kalean gelditzen zinena, orain beste partida jolazteko aukera daukazu eta buelta emateko, nola ez. Hori lehenko akatsa gara bigarrena horrek bai emoten dugu. Kasu honetan, Enaitzek barrika aprobetxe dugu, ez? Eta bigarren gola sartzea lortu du. Txinak berpistea lortzen duen. Bai, edo erritmoa hartzea. Nire ikusi dugu teklatuarekin nire kostan zaiola hartzea. Hirugarrengo partiden. Teklatuarekin baino zaguarekin ibili garrea. Bai, hori da. Alfombria falta.
Bueno, zuzeneko kontuak eta alarek ero buelta eman dio partidari, beraz oraindik ez dago ezer itxita. Atzaderekin, padoa, enaitz, ez, hor, lortu. Eta txina aurrera doa, Eta baina ez... ikusteko da nola buelta ematen duten atzerako martxan, azkarrago egiteko atzera pausua, hori ere teknika polita da. Rebotarekin jolasten. Ez du lortu errematea egitea, defentsa ona egiten ari zaio Txina momentu horretan. Orain. Eta... Du sorterik izan hor, baina... Toñera, joan da. Toñera, hori da. Epa! Zekitz gureta gure barik izan den, baina errazkintu egusi dugu hor. Bai, eta... Eta hirugarren gola nahizitzat. Baina aldea dagoen arren gero beretan bideokalariak parekatu da ditzen. Ba, edozein akatz, edozein zer txikik gola ekartzen du, horrek ez du nahi. 3 eta huts, baina hor asuntua nola bukatzen den, ez nola hasten den. Hau irutela da, beraz. Bai. Gero bigarren partidan agian txinak garaipen lortzen du, ez? Edo honetan, ikusko dugu. Baina laugarrena, nahitzen Oso ditxaron dio, enaitzek egin duen akatsara eta salto berandu egin du Txinak eta gola lortu dio 4 eta huts. Oraindik ere partida erdia falta denean. Gogoratu hau 3 partidetara 2 irazten duena gentzako dela. Beraz oraindik dena jokoan dago. Eta berriz gogoratzeko aprobetxatuko dugu, hau Klikasanken finala da, Klikasank 2023ko hirugarren edizioko finala. Eta basan bezala ez, Klikasank Bilboko udalak eta euskaltzalen topauneak antolatzen duten ekimena da. Egia esan, Arrapasank gaztentzako programaren baitan aurkitzen da, bertan hainbat ekimen eta ekitaldi desberdin egiten dituzte, Klikasank horitako bat baino ez da. Eta, bueno, Arrapasanken helburu nagusia berez, Bilboko gaztien artean euskara sustatzea da. Eta horretarako hainbat ekimen eta ekitaldi desberdin egin ez, gaztintzako interesgarria izenak. Duen bere ekimatera parte hartuz eta, bueno, denetariko txokoetan eta ekitaldi berezitan parte hartzen aukera. Ikusten dugunez, enaitzek ja 6garrena sartu du, hemen ez dauka kupidarik. Txapeltxo txiki bat egin dio, Txapeltxoa. Zene bai, partide bost bintxu dituzte, baina gola sartzen duten bakoitzean denbora eteten den moduan izan luzeagoak egin daitezke, azkenean. Nahiz lasai, ez dauka pesarik. Zaturatxo gasmoa izan du, baina hor bai. Eta zira gainditza lortu du. Eguneko turbo hartu eta aurrera doa. Goratu turbo txipiak zelaitik sakabantuta daudela ez, baina gero alderdietan hor esfera bola handi hori ikusten dugu eta hori eguneko turboa da, izkizkarretzen duena. Eta horri esker enaitzek 7garrena sartzea lortu du, patxada zigatuta eta turbo osoa erabilita. Asko ari da nabarmentzen enaitz partida honetan. Lehenakoan eurekatu izan dena hemen aldea nabari zaio. Ere sorpresa izaten da, aukeraren arabenakoa, baina oraindik ez dago ezer. Itxita, lehenengo partida eramateko aukera guztia ditu, 7 eta huts, zaila izango du buelta ematea Txina, baina oraindik beste partida badauka eta oraindik ere hori irabazi ezkero, 3. partidara joango ditzatzkete. Hori da, eta 8garrena, edaitintzat. Txinak partida hola jai hartzea eta aurrengorako indar guztia gordetzea, ez? Nahitzat txistu da musika artean. Bai. Klikasank ez gozatzen. Bai.
Igual mikrofonotik ez duzue atzemango. Pena. Bai, kotxe, go. Rocket League eta txistua, pilakote. Kontzak. Bai. Horatu, Euskararen etxeatik gabiltzala zuzenean. Ligansarriko final handia jokatzen, aurtengo 3. edizioa. Eta oraintxe final herrietako lehen partida ikusten ari gara. Hori da. Lazer bukatuko partida, 30 segundo faltan. Behatzi eta huts markagailuan, baina oraindik ere dena esateke. Bueno, esan beharra dago, Euskararen etxea ez dela lekuz ezaguna generaltzearentzat. Hemen ja hainbatetan egin dugu gure jokoteknia, ez? Bai. Euskal bideokoen jardunaldia. Eta bueno, bertan bideokoen adituak biltzen ditugu, edo garatzaileak, ez? Industriari buruzko hitzaldiak, mailiguruak eta bezalako lizentzeko. Eta bueno, bukatu da lehen partida, final erdietako lehen partidaren lehenengoa, eta Enaitzek irabazi du. Baina orain, hurrengora jauz egingo dugu, jokalari guztiak prest daudenean, baita gu ere. Bai, gu betik gaude prest. Eta bigarren ekingo diogu. Bai. Hurrengoan estadio zaudatzen dugu, egia esan arruntara bi dugu guztietan, politena dela esan beharra dago, baina Erroketik bat estadio eta zelai desberdin ditu, orduan gara aprobetxatuko haitxura aldatzeko, ez? Igual final handirelako, bai. Txina lasai hasi da, defendatzen. Horre errazkin jaia. Eta bai, presio guztia Txinaren gainean dago, partida hau irabazi beharko luke oraindik ere bizitik mantentzeko fasean. Hor dako aukera. Bai, gola sartzeko aukera dauka. Arturi jarri da, baina badoa. Eta lehenengo gola Txinaren txat. Ondo. Pozik nabari zaio, ilusionatuta, berazea. Bai. Zan dugu, 3 partidatik 2 irabazi behar direla. Eraman du lehenengoa, eta bigarrengo arretxe hasi dute, eta oraingo Txina aurretik, bat eta huts markagailuan. Mendiketa bikaina. Hor ranka sartzea, baina ondo. Bai. Eta badoa beste atera, baina Txinak ez diusten. Txina orain oso erasokor. Jarre aldaketa. Bai. Ondarkorra, hori da. Hori neste txekule biltzen. Bagoaz. Zelaiko alde bat bestera. Remoteak orain oso kartuko dira. Beste kontrol bat egin gura izan du, baina saiatera, erazia. Frutu txarra. Eta... Pasa zailo. Erraskintxoa egin dio defentsan, eta... Tranquil, patxadarekin. Beste puntan ateratzen da... Enaitzez, bete urdinean. Eta... Urbil egon da. Rocket League ez du registratu ere egin herri, atero urbildu dela. Ikurri jarri, baina urbil egon da, Bizketa bikaina. Sufritzen, baina geldiketa bikaina. Bai, orain Txinak dituen ez bere urbiltasunak templatu dituela, eta lasai babil. Ez, Enaitzek lehen gola, da bertinketa. Bana. Txalo ero bat, irentzat. Ondo ari dira, oraintxe bana, 3 minutu falta ditenean, eta berdinketan amaitu ezkero goratu, urrezko gola jokatzeko aukera dagoela. Hori da. Bera, eta gola ezer, eta hortxe errazkina bueltatu dio. Nahi gabekoa, baina bai. Elkarre erasuko dute partidaren... Hasieran, hori askotan pasetan da. Bai. Abadoa, Enaitz, golaren bila, baina ez. Bostu dio. Hor bigarrena Enaitz itzat, ez? Ja, defendatzen duen, baina ez du lortu ez, eta bigarrena lortu du Enaitzek. Urbil egon da, Bai, errebotea oso ondo kontrolatu du, oso ondo kontrolatu eta kalkulatu du. Hor ikusten da, orduan bat edo beste sartu duela, errebote hori itxaroretea, bere denboran. Pixa gehiago, pixa gutxiago eta gutxi egingo dute. Eta horrentzen markagailuan 2 eta bat aurretik.
bikaina. Zarekin, eta hor. Galtitzen duen edo ez? Ez da iritsi, ikusiren berdinketa. Bai. Horre errebotea luze atera zaio, hortxe ikusiko dugu errepikapenean. Iritsi turboaren bila joan da, baina ez da iritsi. Ez dio eman. Ez turboaren bila jonda, baina ez du hartu. Ez du hartu bila. Ja, galdutzat eman du da ez dagoen besterik. Bai. Hortxe zegoen. Eta hirugarrena, ba ez? Ez, golik eta Iritsiko da. justu margen gainean. Buah, musika ben, Bai. Baina orain... Galdu du. Ez, igual gelditu. Ez da iritsi, baina ia. Ozta. Bai. Kontratazo bikaina egin dio. Jogaldi politak hemen, Hala ere, 3 tiro bikaina egin dizkio, txinak. Ja. Ditu du, baina... Bai, iritsi da, baina ez da izan nikoa baloia ateratzeko. Beraz, markagailuan 3 eta 2, eneditzen alde. Baina orain nika 2 minutu. Beraz, luze eta motz, 1000 batera. Txapela egin nahi zion, baina txinak ondo itxaron dio, bai. Jokoko ezaugarrik zaiena, zaltzerik gabe, airean kotxeak kontrolatzea, urguarekin. Baina, enaitzek sekulako baiera erakusten du. Ez da erresa, Turboaren kontrola nola eman, nola kotxeak bideratu. Kola izan daike, eta ez, geldiketa egin dio justu. Hala ere, surtoinerako bidean, bai. Kapeltxoa, edarra gara, eta... Gola izan daiteke. Bai, agarren eraizitzat. Partidu polita benetan, Oso ondo egin dio, txapela. Buruz ari zen kontrolatzen. Bueno, buruz. Kotxe batek burua... txaparekin. Izan dik. Motor aldearekin. Motor ez dakit, bai. Bai, berez, erabiltzen dabiltzan autoa, oktein deitzen dena, hau da, ziurren nik errependiduko autoriko honetarikoa. Forma desberdina dituzten arren, 3 edo 4 dira nagusiak, konfeso nabil. Eta, bueno, batzuk handiago ez da txikiagoak, baina berez, hau da... Gehien nahi biltzen dena? Bai, hori da. Pero bai, errokendik eskantza bereziak etelako egiten ditu, ez? Bataren autoa, edo pasta filizekoa, hirugarrena. Tiren atletik, da nola bultatzen den, 40 segundo, falta 42. Bai, eta... Eta kinkalaren egon, horra lida, borroki. Eta eman... Ekain bat auto desberdin ditu, pasta filizekoak, batmanekoak, ez? Baina berez gero forma edo kontrolatzeko era... Berdina izaten da, ez? 3-4 autoren artean dago diferentzia, baina listo. Ez guztiak az daukate berezitasunik. Furgoneta bat badago, ez? Furgoneta batzeko bat, koxeak karratuago dena. Abiedura eta dana berdina izaten dituzte? Bai. Bakarrik aldatzen dena txaparen forma. Hori da. Eta... Zapkalo geldiketa bikaina egin diortxe. Eta orain, kontratazoan, ziztu bizian. Segundo faltan, izten duen. Berdinketa egin ezkero aurrezko gola dago egin jateke, baina hortxe defentsan ari da Enaitz. Eta hortxe bertan erasoan. Eta pesarik. Ez, eta kola izangoa. Bosgarrena. Bai. Eta zer egin ja, baina partida beretan polita izan da hau. Bai, 5 eta 3. Horreko partida baina zer egin diot, baina agian bi goles egin zerretzak, egia esan, baina halakoak ikusi ditu. Bai. Eta zen duen bakarrik, Liga Nazionaletan baita ere. Baina ez, Enaitzik irabazi du final erdietako lehen partida osoa. Baina ala ere Txinak maila bikaina erakutsi du eta ea nola hori da txalo. Publiko badakau ez du ematen oin arte isilik zebiltza, baina ja hasi animatzen. Berotzen hasi dira. Orain urrengo partida prestatzen hasiko gara. Hori da, urrengoan 2 killer ditugu, Real Killer eta Bull Killer, beraz Jon lasai eta hasi... Zein da urdina eta zein da laranja? Real Killer zeko da urdina, bale? Eta Bull Killer laranja, beraz zui baldean. Eta hori jarri zu mandoak, zu hori listo, eta teklatua da zagoa bestaldetik. Bale, oraintxe izango gara bueltan.
Horrentxe, ari dira konfiguratzen, bigarrengo final herritako jokalaria, kasu honetan Killer eta Killer. Killer eta Killer. Killer eta Killer. Bertakoa da besti ez esena na, osake, ia. Bai. Eta bat teklatuarekin, lehenoko xaguaren arazotxo txiki horrekin, baina bueno, ikusi dugu leheno oso ondo eman diola vuelta, beraz. Hori da, Ez, ondo irabazi du, ez? Ez nizlo, bigarren partida. Buelta zego balde dutxo, bai. Buelta eman dio, hori da. Ah, bai, hasieran pixar kostatu zaiola, baina gero erritmo hartu gunean gorpila bat sartu ditu. Bai. Kontra da, bai. Ia bai zer ikusten dugun hemen, eta gero ja finalera igaroko gara. No, hori da. Bigarrengo partida hau ere izango da irutik bi iraztea, irutik onena. Bai, hori da. BO iru, esaten da. Gero hiru hori da. Bai, hori oso internazionala da. Best of Bai, hori da. Beira. Bai, orduan orain, pixat, lazer oso gehiagoekin, osea, hartza daukate, zea gehiago, Zakeri beste ba, aukalizena eta... hori da, denbora gehiago daukate, eta gehiago daukate arriskatzea. Arrisku gehiago hartza dute, ez gara, ez da partida bat, baizik eta gutxinez bi, hori ikusi dugun bezala, bi partida, ez dira, orduan lasaiago, baino, baita ere esan behar da... Beste... Lasaiago edo, bai. Zezuk aurrengo partida badaukazu oso ondo jolastea, eta bigarrengoan oso gaizki, eta hirugarrengoan bai, eta kalera zoaz, Hori da. Eta hoxe, mentxe justu atera dira bataiokoak edo jaunartzekoak edo... Etzain boda bat, konfirmamos, etzain boda bat. Bueno, ez dute giro txarra, baina... Ez du bentsat eurin egiten, Euskal Herri tropikal honetan, aurreko aste guztian euri azpin hibilegea. Errekak gora datuzte, beltz. Baina betze, Euskararen etxean errokendik gaur ez da besterik. Hori da, eta gero arratsaldean Bilborroken Hori da. dute, zea? Gala. Hori. Talentu lehiak eta... Bai. Gure talentu gadoz, baina beste bota batekoak bai. Orduan... Presa dute? Vale. Abetik ez... Azkenengo Xboxeko azkenengo aldaketatxoak eta... Doikuntzak... Bai, garrantzitu bai. Alden egokina jarri. Hori da. Eta gero zelaian hitz egitea, hori izaten da. Horain bai, primeran, goaz partidarekin hori. Bai, bidea prestatuko dugu, momentutxo batean, hau, tita, zuzenen ikusten hori zeraten, nola egiten dugun. Inungo problemarik gabe. Arazo teknikoak. Bai, hotxe... Izok urte behar dira. Partidekotik. Partin daude, trenin. Ja, baina bat pribaten batzen zau. Vale, prinsipioz. Horain arte ez dugu arazorik izan, baina... Bueno, arazorik edo. Horain bai. Kontutxoak. Bai, zuzeneko kontua, oire... Vale. Hori da, hori izan bezala, Real Killer urdina izango da eta Bull Killer laranja. Ui. Arazotxoak. Bota. Horantxe ari gara... Oin, fallo tekniko. Bai, hau itxiko dut, momentu baten, eta... Zalantzak ez. Ui. Vale. Horrein bai. Beti, bai, guaz, orain bai. Zatakoa, kompostu egin didate. Bai. Baina Real Killer izango da urdina eta Bull Killer kasu honetan laranja, bai? Eta badoaz. Bagoaz, finalerretako bigarren partiduarekin, norgehiagoarekin. Teklatua mandoaren aurka.
Teklatuak irabazten badabe, gari, igual... PC Master Race. Igual gu hasi gara, Japan alboratu da. Bai, igual, bai, Baina hor gehioren bakoitzaren habilidadea izaten da, Estrategia giltzea ez duzen nahi abantaia denik. Joku batzutan, Zalantzari parik, joku batzutan bai eta beste batzutan ez, adibidez, shooterretan. Zalantzari parik. Apuntatzeko erresago izaten da, baino mandoak dute autoapuntatua, ordu Baina gaur egun beste laguntza batzuk izaten beste batuak, adibidez, giroskopia delakoak, errazago apuntatzeko azkenengo ukiturik txak egiteko. Hori da. Baina bai, Rocket Leagueen bezalako joko batean egia esan, ez du horren beste importa, ez mandoak edo teklatuak, eroso ez zarena, hori izango da onera zuetan. Gola izan leke? Eta benkola, teklatuaren jokalaren txat, Real Killerren txat. Bai, oso ondo itxaron dio, ikusten zuen moduan notxetxak. Hor justu eraso izan da, baina lehenago zegoen zai, zer egiten zuen. Real Bullet. Oan, ja ez dakit izena bai, hoi da, Killer Bull. Killer. Errebot. Real Bull. Eta bigarrena, Real Killer Zunperetako iltzailaren txat. Hiltzen ditu baloi izango horiek. Bai, eta orain lehen ez bezala oso fuerte hasi zegu, erritmo bizi-bizian. Baina gogoratu, barriz ere, iruko best of 3 da hau, irutik horren txat, orduan bakarrik lehenengo partida egin hasi gara, 4 minutu faltan dira horrendik, eta... Bai, asko dago esateko, hitz egiteko, eta... Bizkera. Eta hirugarrena, teklatuaren txat, hirugarrena Real Killerren txat. Zitzarekin. Itxaron dio, baino saltoak ez dio ondo harrapatu eta azkenean txapeltxoa egin dio eta kola. Gatu eta botoiotza. Bai, eta atzetikan banako. Bai, banako nahi dira, dantzan nahi dira hortxe plazan. Elkartu dira bodakoak, dibortziokuak eta danak eta dantzan ari dira. Hementxe, Euskaren etxede, ondoko elizatxoa, Killerreko saiak eragin du, baina ez bihurtu, eta barrio atera doa, zurroaren bila eta atera. Ondo lapurtu dio, baloia. Atzarekin tekatzea bat eta. Upa! Azta! Bai. Gileko gola barri. Eta oain turbori gabe doa, hartu du. Upa, horretu gutxo, Xak, eta gorantza. Errebotea atera zaino, pintxo txiki bat bezala gertatu da, hala ere, ondo bideratu du gola. Horretxe porteria utza izan du eta barrora gero. Bideratuta. Errebotearekin jolasten, primeran. Ondo harrapatu dio, bizkarra. Eta bikoteka jokatzera ez, gero bakarkako partida gogorrak egite dira, Bai, komplikatu izaten da, ze lehen esan dugun moduan, edozein akats, edozein errobote, edozein zea, bakar izan dut. Adibidez, orain ikusi duguna, partida zikera, Bullkillerren baloia galdu du. Eta pikoteka izanez gero, agian beste pertsa bat egongo zen defendatzen. Baina berez dago inor eta gola ikusi dugu zuzenean, bai. Bagoaz, post eta utz, Real Killerren alde. Esango nuken, irteera azkarragoa dela Real Killerrena, erabiltzen duen salto esferikoaren gatikan, zuen magokar. Hola, etxe zaio, Ontsa asmatu dut, nahi ezin kasi. Horren guztitxat, ezin hori ja... Hori ere bai, agentziatu dut. Bai. Horra mago egin dio. Eta ez du parkatzen. Alare gero galdetuko dugu hori erabili duen, Bueno, finala bukatzen denean, ez dugu hemen sekreturik azalduko. Alare fijatu, irteran, biak egiten dute, baina... Pegi zergatikan. Bagoaz. Fijatu. Baina Horrengotan ez, baina gero, bai. Izango da, teknikaren batean, izkutatutakoa.
horrentxe mantxo ari da. Txapela, bai, ez zeiko lekaldeakin, lasaitasunarekin aritzen jolasten, txapela egiteko itxaroten. Eta doa. Errebotea porteri irurtzen zaio, eta hortxe erasoan Real Killer. Izugarria hori, ez du lortu baina, ostras. Dago kontrola airean eta nola giratu du erore baloia. Eta badoa zerurantza. Muga dago, baina... Bikain. Muga horretan egitea egin behar da zerurantza. Horren, Killer Bullek ondo geltu dio, ondo bideratu du, baina Turbos ondo geltu dio porteri azpian. Este gaitza besutxoak, beren artean. Bai. Zerolako geldiketa. Bota safe, baina. Hola, keragarria hor. Airean egaka. Bai, badituti orain hasi dela beroten. Eta partidatza hau, baina ostras. Hortxe, Zakit zer egitu ere. Ez egin naz. Ateko goiko aldari kontra jodu hor, ez? Amaieran? Bai, langa eta bererekin egin du pintxo txiki bat eta errebotea porteria junda. Geldiketa bikaina. Bai, ondo bideratu du baloia. Utxigin behar behitzat goltxo bat sartzen. Baina ez. Alare egiten ari da. Killer Bull, bai. Bull Killer, bai. Ez Bull edo Bull Killer. Bai, ez da egin, bai. Bai. Gue patrozinatzen, Zorionez eta zoritxarrez ez. hori da. Erasokoak ikusten dugu hortxe. Real Killer. 30 segundo faltan. Zazpi eta utz. Baina Real Killerrek 8garra bilatzen du. Otro polita horre, baina... Ez du dramat. Ondo itxaron dio. Eta errebotarekin nola jolazen. Mar segundo bueltan, ea nola bukatzen den hau. Real. Eta lortu du. Errebotarekin jolazen. Pazientzarekin eta txaka. Baloia altza eta gero errematea. Sekulako maila. Eskubiko kurtilarekin, bai. Nik hori dizkio estudiotik atzeko dituen. Eta bukatu galera, hori barrura joan da, baina... Bai, ez du kontatzen, zer denbora bukatu da. Hori da. Orain, bigarren partida norgehiagoka lehia ikusiko dugu. Bai, prest daude, eta... Presti eman, birrediri eman eta bagoaz. Baiz ere, alde hurrian Real Killer ikusiko dugu, eta labaian Bull Killer. Espektateri eman behar dugu, sartzeko. Bai, komen izate. Komeni da, eta bagoaz. Bull Killerrek alboratzeko horre saltotxo amatu. Kaskarrago iritsi da baloiarekana, baina... Karagarria. Bai. Hor airean gelditu du, baino... Espesiotik gabe gelditu da, eta baloia langatik gelditzen zaio. Dagoa, baina lortu du. Geldiketa... Traketxa, baina lortu du. Bai, botxe pitxoa eta... Naranjaren zelaira gintzi da baloia. Horren errebotarekin jolazten. Epa, bai. Biak ari dira, errebotearekin jolazen, saiatzen gelditzen. Badoa eta gola, lehenengo gola. Real Killerrena. Bai. Zalantza tibila Bull Killer, baina... Aztu bagin hori. Bai, edo igual turborik gabe, ez dut egin. Txaleki. Bagoaz bat izan ya... Egoko salto horren tekne ikustu dugu, da bai, baina saio ongi atera gaikoan. Gora. Bai. Hala ere ikusten dugu Real Killer asko egitzen duela errebotare eta txapelak egiteko teknika. Eta badoa, bigarrena. Bai, ondo lapurtu dio baloia. Benetako netzat bigarrena.
erregeare pila gabiltza. Eta momentuz, herria da. Aurri duana, bai, pilota huts. Ia lau minutu falta, gutxiago. Baina, Zola esan leke. opa. Eta hemen garrantzitsua eta ikusi moduan turboaren presioa. Eder apurtu dio. Babirekin edo gota laurekin pizka eta azeleratzeko balio dizu, baina zara urpin txiko tubarekin, ezta? Opa, hor sakatu. Ja. Zegarria legatu baloia berriz, eta badoa. Karia alderatza. Bil. Gora dobera, betik egin du orain bat. Bai, atera, kapotik. Usteko da, nola erabiltzen duten turboak jasotzeko bideak eta erreboteak Lehena. bai. Guk betxat, bizkatekotan izan naiz, nabari da orainkoan lasaiago eta pasadatearekin bukatzeta bilela eta hoeto orokorrean. Horri esker lehenengo gola. Erreboteak desaian da baita ere pixka bat, eta bi eta markagailuan, oraindik 2 minutu daudenean, beraz, oraindik partida luze, Nola bukatzen den. eta Killer Bullek erasotzen jarraitu behar du. Edo Bull Killerek. Pertsona berria da. Kultillarra berratza. Diozte, realek ez diozte. Bai, rebote jabe da, real. Oso ondo dauka denbora hartuta. Pio armatakoaren errege. Golo esan dike. Eta hola. Bigarrena. 2 minutu faltan. Salto egin du, baina ez dio altuki bota dio eta kritika pasa iritsi. Asturarekin, tak, eta batza. Bai. Ez du erreakzionatu. Bueno, baina gehiago gordindu da eta ez dira korarik eman, baina hogarrena Realentzat. Minutu erdi faltan bigarren partidua bukatzeko. Eta hortxertan partida maldan gora dauka. Zararekin, eta bosgarrena. Ez dago presarik. Zai hartu, gidatu baloia txak, eta aurrera. Bai. Dago goleko abantaiak beta pixak gehiago izateko aukera ematen dizunez. Jarri da aprobetxatzen, orentxe bertan. Hala ere oso erasokor jarraitzen du Killerrek. Jutu bakarra faltan orain. 60 segunduak 57, 16. Agoaz. Jasokor, ondarkor dabil, Real Killer. Bai. Opa, horraztan etxi, baina kontrol bikaina ala ere. Ditxe, baloi inguruan egiteko. Ez direz. Opa, horrez, lortu, eta
Badoa, Errebotearekin- killer badoa, baina ez da. Ez. Hola, izan daiteke. Orduan, 8 segundu falta, 7 segundu faltan eta 6garrena. Eta killerretzat. Baina, akin horrean dabiltzea, elkarri mesutxak bidaltzen, eskerrak emanez, tiro honak goraipatuz. Bai, hori ere garrantzitsua izaten da, galdu irabazi, beti ere segonarekin, ezta? Irabazte jakin eta galtze jakin, bila Horixe bidea da. garrantzitsua. Bukatu da, bukatu dira finalerdiak, Real Killer igaro da finalera. Eta, bueno, gustora biltzela dirute, beraz, momentuz, azkenengo fasera pasako gara, azkenengo lehian dira. Bai, eta gauzat egingo dugu, mailan daukagu ja Real Killer, beraz orain Eraitz igaroko da, enaitz hori da. jartzea, bai, eta urdina izate jarraituko du, Real Killerrek, bai, hori da. bai, eta jarriko diot nire mobilan daukan informazio sekretua beak pasa diana. Eta orantxe, arratsaldeko ordu biak direnean, honezkio ja goze puntuan, gure finala ospatzen hasiko gara, alegia, ja, final handiko partidetan hasiko gara, eta alde batetikan izango dugu Real Killer, eta alde urdinean, Esmaneman dago Okerne, eta alde laranjan, enaitz izango dugu, hauek izan dira orain arteko sailkatua, partida guztiak irabazi dituztenak, eta dagoeneko prest daude, beraz Lander etortzen denean, hasiko gara partidarekin, bitartez handator, korrika, orduan partidarekin hasiko gara, prest ditugulako, beraz, sorte hon biai eta animo, Sorteon hori da. pasen partida sortzera. A ber, Berotuta gogotsu. printzipio, bai. Likasan txapelketatako ez, jokalarik onena ezagutuko dugu orain. Eta bagoaz. Eta final handiko lehen partida, hau ere izango da 3 partidatik onenaren Bai, hori da. Best Onak B o irabazi hiru, du, hori da. horixe Eta esan bezala ez, alde urdinean berriz Real Killer daukagu, eta Laranjan oraingoa Enaitz.
Zea, beste behin teklatu amandoaren aurka, Hori da. nagusitasuna gaia goren aldetik. Nork eramaten duen, hori da. Hora, abiz, eh? Bai. Errebotearen kontrola biak argi dira. Gu besteko berbari jazteko itxik, ez? Bai, Beste bai. kruzagabizu, epa, bueno, hori bai, errazkintxue, Bai, hoxe. estandatzoa, Bai. baina... Hori ere, ez PGB parte izan daike. Alde hona talde txarra ditu, Zer turboarekin egin behar da, eta horren turborik gabe gelditzen zela. Zeio du, Alkilerrek, baina sekulako geldik eta gitu nahitzek. Eta badoaz. 2023ko klikansakeko Rocket League txapelketako final handiko lehen partida ikusten ari zarete. Eta momentu leheneko honetan. gola ere, Alkilerren aldetik. Ia gelditzi du ez, osta, iraitzek, baina esku lortu. Zeraka joan da, baina uop. Turboarekin bai. zerbait egin daia, baina esku lortu. Eta bagoaz aurreratxa, lau minutu faltan leheneko partidua bukatzeko, finaleko leheneko partidua bukatzeko. Eta basara izala, klikasankik gaude, Harrapasak programako klikasak txapelketan. Aurtekoa 2023koa hirugarren edizioa. Eta oraingoan, inoiz baino parte hartze gehiago izan dut. Beraz, liga hau, ez? Hori mugatu dago dela, inoiz baino mugatu nahi zen da, ari aldetik. Baina, sekulako maila erakusten dabiltza, beraz, postekoa, alde horretatik. Bai, bigarren gol osatu du bitartean Alkilerrek, hortxe justu emaitzen ikuketa txar baten ostean, ondo aprotxatu du, kontra oso txikia. Bai. Hemen ja akatsak asko oso garezti horrentzen dira, final handiaten. Partida seritu. Amorrue, urdulitasune... Dana bat. Zirrara, dana. Eta ona, hor. Bai, goltzetek. Zeruraino joan da eta lehenengo gola askuratu du. Oso pareko dabiltza orain arte, bi Bai, eta bai, bat, bai. Partida dantzako interesgarri izaten da, bisitasun hori izatea. Hori da. Gola kalde batetik eta gola beste aldetikean. Balantza horrek espektakulo esan nahi dueta. Badoaz. Gure atzera... Gelditu barik, Bai, orain... Beste batzuta bai ikusten ziguz, gelditxago edo... Zaitza dute, baina benez, Eurre atzera dabiz, eta hala ere... Errebotea kalkulatzen... Kriston kontrola erakuste. Bai. Porterira hurbiltzen ez uzten... Hori da. Balaiaren kontrolak... Danetik, bai. Gure kamera ez, gure kamera berezia beste zoratzen dabil, horren beste aldaketa daude, horren beste... Bai. Hori, programa beak egiten du, kamera da, bai. Horregatik. Gola! Da, hirugarrena, Alkilerrentzat. Ia, lortu gelditzea nahitzek, baina ez da iritsi. Txak, Ez errebotea, hori da, akatsa hor. bai, ez akatsa baino gehiago errebotearen aprobetxa eta izan da. Baloia bideratu du baino. Hor ikusten da zen den defentsalari gehiago lanetan, errebotearen zain egon, ja estrategiak gora. Eta, laugarrena. Kontrol bikaina erakutsi du, Alkilerrek. Eta, zerura. Txak. Polita, tribleo polita hori. Bai, izan da. Mira, irteeran turboa erabiltzen da. Horrezkintxoa gertatu da hor, baina... Gero eta fiskarek gelditu da, baina. Eta bota du, aurrera txadoa gaitz, baina ez da iritsiko. Harriale kontrol hartu du, resistu bizian doa aurkariaren, baina ez. Eraitzekia Igual gola izango da, suntsitu du, baina ez. Eta geldiketa polita. Alkiler bat ibili ikusi du nahitzatzik urbiltzea da izitzaiola ez. Errazkina egiteko, baina saltotxa ditu. Abadoaz, hor, kontrola galdu du eta bigarren gola nahitzatza. Autogola esan daike ez, pixka bat. Itxu da. Bueno, pilak, goratxo berri nintzen. Bien. Geritzen saiatu da, baino... Tantela emaitza. Ai, hori da. Bueno, gertatzen da, futbolen bezala.
Bueno, gola da. Doa, tiro eraitz, baina ez... Atzera horrek... Ondo itxaron dio eta lapurtu dio baloia. Upa. Upa, eta oraintxe erantzun bikaina. Sopioleto jaurti da hor. Ja, daizura bilatu du. Eta bagoaz, patxadarekin. Presari gabe. Errebotarekin. Bai. Txapele erra. Oso da hori horre. Ja, bai txalo batzuk edo falta dire, Gol bat ikusi dugu nien txalo batzuk minimo bai. Nekatuta, hor bi ordu de paste hemen, ez dugu jaten eman. Gaztia dieta gozia da, seguru. Azte mediata. Epa. Bai. Zaka da bintza. Eskartxoa edo eztabaidatxa daukate, bilen artean. Bueno, finaletako presio hori izaten da, Bost eta iru, bakara joan, oantxe eta minutu bat eskaz falta denean, eta dana partida guztia aurretik. Hau da, final handiko lehen partida da, gogoratu bi irazi behar direla, pero nagusia izateko. Baina, galdu irabazi, biek ja dute Gure betxete topike hori bai, domina bai, eta baita ere, premio, premioa ere bai. Gogoratu lehenengo postuan gelditzen denak, irabazleak 150 euroko txartel, opari txartela jasoko duela, eta bigarrengo postuan gelditzen dena, txapaldun ordea. Eta seigarrena Realkilerren txat. 150 euroko txartela. Suposatzeko da, alde batetik Realkilerrek PC-erako jokoak erosteko erabiltu dituela, teklatu erabiltzen duela ikusita. Eta bestalde, eraitze, PlayStation lauko bandoa ekarri du. Bere lagunak parra idea, orduan zoze badaki, Eta bestalde, eraitzeek PlayStation lauko bandoa dauka. Sonyren plataformarako jokoak erosiko dituela suposatuko dugu. Ikusiko da, ezta? Bai. Holako bai. Silkson o holako bai. Horaitik Hori bai. Ateko aldu, komentatu indu no, baino. Bai. Eta, opa. No, alegia, korrektatu. Dago segundo lau, iru, Bai. bi. Eta bukatu da lehen partida, finaleko lehenengo partida. Realkilerrek irabazi du, baina... Ez da zer gertatze berez, jurrengora pasako gara. Eta ikusiko dugu egin. Bai, nik ready eman eskio mejora galanta. Eta bagoaz, azken aurrekoa, baina hau da Klikasakeko finala. Bigarrengo partida, kasu honetan Real Kilerrek irabazten bali bandu txapelun izendatuko izango da. Hori da. Eta ez nintzen irabazizkero, azken partidara joango ginateke, eta oraindik dena airean, hala ere... Jokalaren esku dago. Bai. Eta badoa, jarri alek lehenengoa sartu du. Ospatu egin du pozik, saltoka. Tengo amaika sagututa, Bai, berotu dek ja, eta bai. Ez nahitzek, nola, enezuten dion. Dane, gol bat ez da zer ez, joko enten. Hortxe, Hori, beste gol bat zion, adibidez. Bai, lasai asko gainetik, Baina ez da izan, eta Realkilerren partida hartu du kontrola. Urteta, eta palo, Errebotearekin, ez da iritsi, kontrolatu da. Talka gogorrak, baina estandari gabe. Ez da iritsi. Hor turboaren gestioa izan da. Turbo falta. Bai, pixka bat. Eta badoaz. Orain ondo itxareten ari zaio, nahi Bestet. Bide da, Diego. Arraskitxoa atxetik. Bai. Baina ez du lortu. Garaiz gola sartzea, eta... Gara, egin txapeltxoa. Porteri dut. Legatzia. Bai, erreboteona. Gola! Bat eta bat, berdinketa. Baina.
anguloak ematen zuen, postea joko zuela, lan. Bai. Zurtoinatik, barrora. Txak. Hor asko egiten du erreboteak, batzutan barrora, beste dan kanpora, oire. Beti gobizara di, baloi bi egiteko. Bai. Eta utxe egin dezkero, igual kontratak, Kontratak. Errebotea, Eta, opa. garrera, nahi txetxat, ia hasi da harriko hartzen, eta badoa, aurrera altza. Hartu dio, tamaina bidurez, ez? Bai. Hala ere ez dugu ezer esango, ze reaktilar lehen erakutsi dugu buelta bateko kapazia da daukara. Eola jarraituz gero, hirugarren partida bat ikusi betu. Bai, noski, eta ze gutxiago final handi baterako, ez da? Hori da. Zoratza, ez dela ere iritsiko zer. Errebote luzea, bai. Badoa, zorreatza. Hola, erdik eta berriz. Pilla. Errebotearen bat izan naiz. Errebotearen, bai. Sí, baina, urullu dira. Bai, ez dut galarri, bai. Killerrek hasierako pintxo horrekin lortu hirugarrena sartzea. Hau, askota sorte kasu egin dut. Bai, bitu postea. Ez? Zurtoina eta barra. Zure helburua hori izan daiteke, baina beste jokariaren arabera sartuko duzu azkenean. Eguriz hori garra daiteke. Bai. Ez dut baloiak gol nuntzatera. Bateria maitza. Tiro gotu dugu, gotu. Bai. Bateria soberak daukagu. Bai. Eta berdinketaren gola. 2 minutu ez falta direnean, iruna. Orain, askoz, hobeto dabil Enaitz, baloiaren kontrola hobeagoarekin eta erreboteak hobeto aprotxatuz. Hala ere, presioa bere teiatuan dago, partida hau irazi behar duelako oraindik ere bizirik mantentzeko, final honetan. Killerren aldean, alde hurbilean marka berdetxoa, garaipatzen dena. Opa! Bai, tiro oto da. Bai, oso zehatza zen. Egon pentsen bideo. Barriz ere, horregoan bai! Garrera! Finale, zutzua. Bai, oinigan. Hirugarren partida joteko aukera guztia ditu, erakusten ez diren maila atikan. Baina oraindik ere, 2 minutu eta 40 segundu, beraz, partida hau. Osea, da oraindik. Bai, erdia eskan zeritzen da. Badoa, Real Killer. Eta zu. Erremotea aprotxatuz, baina zurtunitik kanpora entzen zion, hala ere erasoa jarraitzen du. Zugare pila eta ea turbanek ez jarraitzen du. Zutera txor, eta ez. Pila egin dute huts. Bai. Urundik askura nabari da. Eta badoa este bat. Barriz ere, berrepiketa, launa horrengoak. Hor, itxaren egin du, baina hotza jondo datera. Nahi zuen txapeltxoa egintea edo. Eta pitxoa. Bai. Pitxoa arrebotarekin. Hori da. Eta markagailuen launa ditu horrentxe bertan, 2 minutu falta dira, beraz oraindik partida luze. Titular nagusi, esataren artean. Bai, hemen hitzein da, azkenean bagoaz, bi ordu eta erdira goaz, zuzeneko honetan. Gogoratu hasi garela Guardiko 12etan, eta 8 parte hartzaileekin, final 8 entetik hasi garela. Eta bosgarrena, horrengoan herri aldoa aurretik, Real Killer. Gasea, nola bukatzen dut, jitu terdi, gehiago. Bai, hala ere partida oso balantzatuta dago, Bai. Edozein egirazteko aukera dauka, baina paretsuan dabiltzazte, partida honetan behintzat,
Eta agian beti ere, ikustean zago, beti ere hori polita izaten da. Herrialek sortea aukidu, sosketarekin. Finalera heldu eta finalera erdiko orain perotuta jarraitu izango, ez? Bai. Ikusten zaio, ez? Perotzea herriko hori hartzea falta zaizkiola eta orain bosgarren sartu horregatik. Perotuta eta topera. Bai. Hoi suerteak asko izaten da, holakotan. Ja. Eta minutu bat eskaz falta denean, bost da. Zenek izan, gen partida bat, bost da joan. Bai, eta, opa! Hortxe. Txiko da, lehen país. Ui, ia egin dio, Berdiarekin, txak, eman dio. Bai. Eta badoaz. Erremotea barrona Bakarra aukera falta dauka. beto, sekulako gola, seigarrena, Real Kiderrena. Errebotea oso ondo harrapatu du. Bai. Eta barrura. Eka. Gito eta guzti. Hoi, txilena bat izango izateke? Ez da egin. Atxeko atxeko ez? Bai, holako bat. Berostikoa kotxe osarekin baten dio, sastikiliat, ez? Bai, karo, horretik. Igual, alero jakin, no? Ui, neset partida berditua, Bai. eta biak. Minutu bakarra barik, abene, boste gonko gara golak eta golak ikusten. Txak. Eta 12 gol. Gol, guztina. Hau da... Bai, beste partida 12 auto bukatu duen hori, ez? Ja. Eta 12 gol, baina zein da. Bat faltan orain. Bai. Gogoratu berdinketa gaur ezkero urrezko gola dagoela. Eta hor bai, zirte osat. Ez da bestetik egongo. Eta segundo. Ui, azpiri egizioan egin eta ia atera zer Horia lehertu du. Bai. Naitz, baina saltotxo garekin. Opa! Badoaz. Urduritasuna nabari da, Alkarren artean hor sakaka, kolpeka da bitza. Bai. Eta... Eta bai. Urrezko gola ikusiko dugu. Bai, urrezko gola, eta orain... Orain bai emozioa. Bai. Real Killerrek gola sartu gero txapelduna izango litzateke. Eta nahi gola sartu ezkero, oraindik ere beste aukera bat izango duke, txapel bizteko. Ja. Oain ez dago denbora mugarik, gola sartzen da, eramatengo du puntua. Eta orain bai. Eta badoa. Bai. Badoa araitz ez. Bai. Turbo hartu eta... Akatz, kalean uste zaitu edo txapeldu izanetzen zaitu, Alto da, opa! Horren ondo itxaron dio. Gogoratu buruzko golak ez daukala denpora mugarik. Lehen gola sartu arte, beraz hemen gitu bat, bost, amar, egon gaitezke lasai. Nik uste gola lehenen etorriko dela, Bai. Bai, ze oso... Gehien bat, ernaitzek gola berduelako, nahitan nahi ez. Eta badoa. Eta... Goliketa, baina horrein gola zeta aukera dauka. Ez, du. Oso hor, Real Killerren partez. Turbo hartu da, goratza, goaz. Opa. Errebotea. Atzarekin eta... Bai. Gol! Zurtoina jodu. Emozia dago hor, jokalariak ere urduri ikusten dira. Ez da gutxiarako, final baten amaieran gaude. Orain, bai. Efektu dira, hartu dituzte bere txokoa. Distantzia hartu du, bai. Hori da. Errebotarekin Aukera hor dago. Epa! Eta nahi lortu du, beraz. Finala, hola, izan baluke, bat eta bat, pana. Gatxalo bero bat afer, ba. Orain bai. Orain ja, listo, azkeneko partida. Berriz ere beste post minutu dela ikusiko dugu. Bai. Danak prest eta aurrera.
Animo, gaztia, egon da izateta. Eta orain bai, final handia, azkenengo partida hemen erabakiko da guztia, berriro 0-tik, bana dijoazte, gol batekin, alde erabazi laike, beraz... Aurrera. Bai. Egin zuen apustuak. Horixe da. Bai. Nik ere baneko apusturik. Azkenengo partida ikusita, nola izan den, bai. Oso parekatutu egon dira, Bai. Badoaz. Tu azteko partidaren hasikeran gaude. Likasanken gaude. Lehenengo gola, Real Kideren partetik. Likasanken 2023ko edizio honetan. Azkenengoz gogoratuko dugu. Bilboko udalak eta Euskaltelek topaguneak antolatutako ekimena dela Likasank. Zehazki harrapasank programaren baitan kokatzen da. Eta bueno, hemen itzuta dela batez da. Gaztientzako helburu desberdinek sortu bez, euskara sustatzeko Bilboko gazteen artean. Kasu honetan Klikasanken kasuan 10 eta 16 urte bitarteko parte hartzaileak ikusi ditugu. Eta esan final honetan ere denetariko adinak egon dira. Batez nagusiak egon dira gehien bat, baina gaztetxoak ere... Bai, parte hartzen gaztetxo pila bat izan ditugu. Eta bigarren gola Real Kideren partez. Kooperazio da azken partida honetan. Bai. Baina, ikusita bigarrengo partidan zer gertatu den, dana hitz egiteko gau, bi goleko aldea, ez da esatez. Errebotea. Txikotea da. Eta luze, errebote luzea, eta hirugarrena. Kilerretxat. Ikuste hemen golak eta gola ditugula bakarrik. Bai, ez, oso interesgarri. Aldare, orain, hiru goleko abantaila hartu du, hiru eta hutsekoa. Eta beraz, orain, presio guztia emaitzen peleatuan dago. Hori da. Erasokor jarraitu behar du, baina horrek ekartzen duten arazoekin. Eraso gehiagi, utxe egiten eman duzu, kontra eraso baten gola sartu duzue. Hori da. Beraz, tamainan, ibili behar da. Zorkaldu deu. Eta Realek hartu du barriro, bada, apurke. Netxek turu hartu dugu osorik, baina, Andora bideu. Hortxe egin dio gola izan lehike hau. Eta, barriro, baina, ondo gol Gelditu du, baino... Ondo erabilitze hori. Ordoa, hirugarrena. Barriro ikusi dugu izan hirugarren izpanda bat. Bai. Eta kontra erasoan gola. Gortu erantxe. Defentsa bikaina erakutsi du horrentxe, berda? Bai. Eta nola ez, final handian hiru partida ikusiko ditugu. Horrentxe bertan hirugarrengo partidan gaude, 4 eta huts. 3 minutu falta direnean, baino 3 minutu luze izan dik, Eta, gol bikaina. Zuari, 3 minutu luzez, lehenengo partidu gora itxek. Hori da. Lehen hori horrela hasi dira, gero berdinketa izan den arte. Eta, nahitze puntu garrantzitsua lortu du bigarrengo partidan. Bagoaz, ja, remonta datxo ikusi dugu, edo ez, ikusko da. Airean dago. Baina Real Killer lasai dabil, kontrolatxet, patxadiegaz, eta nabari da, ez? Lasai xoago egoteko. Nabari da, eta gola! Txapetxo txikitxo bat egin dugu, nabari da, ez? Udarkorra da bilela, apurrete agresiboago, baina, balio dion horrek. Turboa bat zuen Real Killerrek, baina berandu eman dio, eta horren ez da iritsi, geldiketa egitera. Real Kideren partez, sekulako rebotea hor. Pertsatu du. Jo, Gola jaltzadio, Oso. Zaka. Ja, 20 terdi
faltan, bai, badakizue, minutu erdi, nahiko luzia hau izan lekela bet. Bai. Eta bagoaz, bueltaka. Eta patxadarekin, urti derapa. Zegoen ikusten abeste egiten zuen realkilarrek, baina apostu dio. Epa! Oto junda, baina ez dikien, ajustatzea berezi bat, baloi horrek, tiro horrek, baina badoaz. Zelako dantzia da, Bai. Eskerra kanpotik ikusten egin, ze barrutik gaitu txat marean izan zen, ez? Zere kontu natzen. Ja, bai, egin jesun da ez, bai. Partaia fijoa egin. Imagínate zu hola. Kamara jota. Pero intronak, igual ezeko gara ikusten. Ba, bale, que, Bueno, futbola bakarrik ez, eskibaloia, rugbyia. Bueno, rugbyia goitikan ordorna egin ikusia. Tiro bikaina, eta... Eta badoa, barrure. Bai. Segarna. Bai, 6 eta 2. Baina lehen zapetala, Bizpi jokara izekizton bai erakusten abiz. Bai. Bai, tigan eta bai erai. Tamaina hartu diola, oraingoan. Epa, galdu indeu. Baina, enaiz edepori egotxo barrio berskolatzeko. Eta pillo rosa Oskar. Opa, okeri hor, ba ez dago turborik, ia irizten dut. Eta ez da iritsiko, turbo falta hor. Bai, hor, nabarmendu da turboaren gestioa importantea dela. Garrantzitsua. Pola izateko edo ez. Errebotea, turbo da, altzako da. Eta berskolatu du, oto. Errebotea berri. Baina, badoa. Bai. Zaka turborik. Karrerreko talka eta gola. Talka derra gonda hor, baina... Ipurdistak. Abiadura pizka gehiago garekin apurtu edu zuen, eta ezek golik egongo, baina... Balbaz. Eta itxik. Bai. Ja. Gertatu da. Gola. Eta bai, hirugarrena. Kontrole derra eta gero errazkiarekin. Ez du amore eman horrein, Taka. Txalotzekoa da. Bai. Borroka mantentzea, garrantzitsua izaten da. Ja. Bakoitzaren orea, ez? Jokuan dagoenean, edo? Orea Erakutsi nahi denean, ez? Kasari politak. Ba, noski. Zudi pare. Gertu ibili da gola sartzeko, baina ez? Turbo hartu du eta badoa eraitz. Defendatzera, baloi horrutxera baina ez. Saluto faltan. Klikasaket hirugarren edizioa bukatzeko. Bai. Eta irabazlea... Honenik ez. Honen bai. Real Killer dugu. Oso. Txalo bero bat. Ondo ez, posik bukatu esango nuke. Bai. Bai agonda, nik uste dut inoizko maiarik onena. Bai, nik ere bai. Bai, ez da? Bai, eso. Oso kategorizko. Finalan bigarrengo partida izan da berdin duena. Eta bueno, orain sari baraketa ikusiko dugu azkar batean, ez? bai, Bai. Nahaz guk ematia? O bestela... Bueno, txoin. Etxuk izu. Eino, etxuk. Bai, torri Sevilla gonea momentoten, da betxe ingo dugu, ez? Vale. Bertau jarriko dugu da, listo. Bai, oentxe... Bai. Etorri gana ez ez? Bai, sakia jasutea. Bueno, nahaz hortxe, nik kamara moiteko, Bai, eso, behitu ditu. Tu. Bai. Zorionak. Igual bertara horri mareko, Eta zuri ba... Zorionak eta disfruta zuen jokuetan, bai.
Hortxe. Euskaraz bada, hobeto. Hobeto, hori da. Kalo bat! Oso ondo. Primeran. Bai. Eta honen bestez hementxe agertuko dugu, bai, Klikasak txapelketa 2023 urtekoa. Hori da. Bai, jarri kamera. Agustura bi gara, da Bai, lehiakide honak. Bai. Azkenean, ia 3 orduko zuzeneko horretan, badakigu, finala nork irabazi duen. Hemenik beste gabe, zerbait gehiago esateko. Bai, gogoratu arratsaldeko 6etan. Hori da, Bilborroken egongo dire arrapasankikoak, ez? Talentu lehiaketako gala horretan. Hori da. Horren bertaratzeko aukeriko duzua. Eta beste barik, gu Lilanderna, Sabenteko gari, Gemerautzi elkarteko kidiek, eta informazioak izan nahi baduzu eta euskarazko joku gehiago, gemerautzi.eus webgunien topeko duzu. Hori da, eta bizan da Arrapasak programa barruan egin dugun txapelketa, Bilboko udalak eta Kautxaren topaguneak antolatuta, hori da. hori da. Eta besterik gabe, hementxe Hori zen. amaitutzat emango dugu aurtengo txapelketa hau. Oso ondo pasatuko egia esan da, hementxe Euskararen etxean, boda, dibortzio eta tantzakin da harakin batea, hori importante. Eta beste gabe, Hori da. hementxe amaituko dugu, mi esker horri zateatik. Zerrik asko, daude bilik. Venga, gerte!